Kantarik ederrena liburutik. Nire maitearen ahotsa, haran ondatorren mentiz mentila isterka, muinoz muino jauzika, gazela dirudi nire maiteak orain kumea. Gure hormaren atzean gelditu da, leiotik kirika, sare artetik begira, onela mitzo zait maitea, jaiki zaitez ene maite hori, ene eder hori eta zatoz. Igaro da negua, atertu du, joan dira euriak, agertu dira loreak gure lurrean, heldu da kanturako garaia, entzuten da usapalen urruma gure lurrean, hasia da muskiltzen piku ondoa, usailan zabaltzen mahatskinoak. Jaiki ene maite hori, ene eder hori, zatoz ligana, arkaitz zuloetako nire usoa, horma zuloetakoa. Ikus dezadala zure irudia, entzun dezadala zure ahotsa. Gozoa baita zure ahotsa, ederra zure irudia. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Egin pozo jo zintzoak jaunari. Egin pozo jo zintzoak jaunari. Ospatu jauna izitaraz, joarentzat amarrariko harpa, kanta ezaiozue kantu berria, jotrebeki irrintzi eginez. Egin pozo jo zintzoak jaunari, guk jaunagan dugu esperantza, bera dugu laguntzaile eta babesle, arengan pozten da gure bihotza, haren izen santuan dugu konfiantza. Egin pozo jo zintzoak jaunari. Jauna zuekin, Jesu Kristo Evangelioa San Lukasen liburutik. Egun haietan, Maria jaiki eta bizi-bizi mendialdera joan zen, Judeako herri batera, eta Zakariasen etxean sarturik, Elisabeti agur egin zion. Mariaren agurra entzun zuen orduko, jauzi egin zion Elisabeti aurrak sabelean. Elisabet, Espiritu Santuaz bete zen, eta esan zuen oiko gondiz. Bedinkatu da zu emakumeen artean, eta bedinkatua zure sabeleko furitua. Nor naiz ni, nire jaunaren ama ni ikustera etortzeko. Zure agurra nire belarrietara iritsi duko, jauzi egin dit aurrak gozez sabelean. Zorioneko azu, jaunak esan dizuna, beteko dela sinetxe duzunako, jaunak esama. Abendu handiko azken txampa honetan, gaurko egunez, entzun dugu ama berdinak Santa Isabel egindako bisitaldia. Garai batean, gaurko egunez, Santo Tomas apostolua ospatzen zen, edo ospatzen zuen, esan genezake, liturgia zarrak, Vatikaneko, bigarrenaren aurreko liturgiak, eta Vatikaneko bigarreneko konzilioak, erreforma liturgikoan, garrantzi berezia, eman nahiez denbora, esan genezake, berezili, hau da, abedu aldia, egu berria, garizuma, eta pasko aldiari, horregatik, zenbait santu egunez alatu zituen. Gaur egun, Santo Tomas uztailaren hiruan ospatzen dugu. Naiz eta toki askotan, lehen tradizio jarraitu, gaurko egunez ospatzen den ere Santo Tomas ultimaren horren hogeita batean izan duzelako. Baina liturgikoki, Vatikaneko bigarrenak garrantzi handia ematen dio garai honi, abendu handiari. Eta batez ere, azkeneko egun hauetan, nahiago du guk Jesusen jaiotzarekin zerikusia duten misterioetan euki dezagula gure burua, euki dezagula gure bihotza. Eta gaur
zen ama Birginak, Isabeli egindako bisita agertu digu Evangelioak. Bisita dionek gogorazten digu ama Birginak beti besteengan pentsatzen zuela. Ikusten dugu, edozen momentutan agertzen dela ere, ama Birgina beti besteetaz arduratzen da. Beste ze sentitzen duten, ze pentsatzen duten, ze premia duten, hortaz arduratzen da beti Maria. Eta hortan ere, beste gauza guztietan bezala, guretzako eredua, guretzako, esan genezake, ejemplua ama Birgina. Gorkoan ikusi dugu, berak aingeruak esanik, jakin zuelarik, bere lehengusina, aurdun zegoela, eta edabe pixka zuenez, pentsatu zuen, bere laguntza behar duzuela. Eta horregatik, dena guzita, haren gara zen, bisita egitera, laguntzera, bere aurdun aldian. Zuzen ere, gaur egun, errexan izaten da, batera joan bestera, baino, garai hartan, pentsatu behar dugu, meritu berezia zuela, dena guzita, bestera batera joatean. Ez zen oso gertukoa izango, ze Evangelioak irakurrita ematen du behintzat ama Birginak aingeruaren bidez jakin zuela garria, etzekila, eta sei hilabete paseak ziren Isabel haurdun zegoenetik. Horregatik horrek ulertzen ematen digu, etzela berta bertakoa, ez zirela auzokoak, baizik eta segurasko herri batetik beste batera joan behar duzuela ama Birginak. Eta hortan ere erakusten dugu, nola beti laguntzeko prest, beste gaur esatu bizituzen beti Maria. Eta guri ere erakusten dugu, jandoikoaren borondatea dela, ez gaitezela egoistan izan, ez dezagura bakarra gure gaur pentsatu, ez dezagura bakarra guk zer behar egun pentsatu, baizik eta ere besteetaz akordatu gaitezela. Saia gaitezela pentsatzen, besteak nola senti daitezke, ze premiak ikuditzazketen, ze nolako sentimenduak beti ez da. Erresa baino, betire, alako jarrera hori eukitzen saiatu behar dutakago. Bestatetik, eta honekin bukatu nahi nuke, oso momentu politia da, eta orazio edo otoiz guretzako oso importanteak direnen sorrera edo iturria dugu ama Birginak Isabeli egindako bisitaldia. Horrek ere erakusten dugu karidadeak edo lagunekoari laguntzeak zenolako lotura duen orazioarekin, otuntzarekin, jakoikoarekiko tratuarekin. Ikusten dugu Agur Maria momentu honetan inspiratua dagoela, bedeinkatua zu emakumeen artean eta bedeinkatua zure sabeleko fruitua Jesus. Gero ere, Isabelek egindako, barkatu ama Birginak egindako otoi formatua magnifikat izenekoa baita ere momentu dutan sortua da. Haundi esten du nire harinak jauna pozaren pozez daukat nire baruna. Horregatik bi otoiz hainen importantea diren horiek emetxe dute sorrera, emetxe dute iturria. Eskatzen dugu bada ama Birginari momentu edar horietan berak sentitu duen fedea, poza, esan gerezake, arribura ere, guk ere izan dezagun arrotatik pixka bat. Eta Thank you.
Beraren esker, ozez ari dira, egun berri misterioetako prestatzen, otortzean erne aukidotzen eta bere presko alain. Horregatik, aingeru dagoien ekinetan zeru gotan den guztiekin, zure egitzari gorazarria, beti eta beti abisteko. Thank you.
Thank you.